Nafarroak bikoiztu egin du jada eguneroko PCR test kopurua, 913 froga egin baitzituen atzo. 8 pertsona hil dira azken egunean eta 1455 lagun sendatu dira. Osasun departamentua Bianako Printzia Zentroko konsulta espezializatuak eta jarduera kirurgikoa berreskuratu ditu atzera ezinak edo arrisku txikikoak diren gaixoentzako. Eskubide sozialetako departamentoak 7,9 milioiko laguntzak sustatuko ditu kolektibo kalte berei lana emateko, gizarteratzeko eta etxe bizitza eskuratzeko. Bere helburua koronavirusaren krisiak eragindako ondorioi aurre egitea da. Nafarroko 200 saltokik baino gehiagok erosketa etxera eramaten dituzte. Igandetik aintzinera ordu betez eta kilometro bateko tartean atera ahal izanen dira haurrak. Petak animalien aldeko plataformak 250.000 euro eskaini dizkio Iruñari entzierroak bertan bera behin betiko uztearen truke. Azken datuen arabera, epidemia hasi zenetik 5.063 dira Nafarroko osasun bideak baieztatu dituen positiboak, 105 gehiago atzotik. Positibo guztietatik 4.994 baieztatutako kasuak dira eta gainerako 69 antigorputzen testean positibo eman dutenak. Hau da froga egiterakoan sintomarik ez zuten pertsona dira. Bertzalde azken ordutan 8 pertsona hil dira, koronavirusaren ondorioz eta hartara 409 igo da erregistratutako hildakoen kopurua, hoietatik 282 ospitalean eta zahar-etxeetan eta 117 ospitaletik kanpo. Epidemia hasi zenetik 1.455 hartu dute alta epidemiologikoa, hoietatik 129 azkeneko ordutan. Osasun bidea pandemiaren aurreko jarduerari pixkanaka berrekiten hasi da aste honetan. Bianako Printze Zentroan 21 espezialitatetako kanpo konsultak eta ebakuntza kirurgikoak berriro hastearekin batera. Atzera ezinak eta arrisku txikikoak diren gaixoen kasuan. Horrez gain, koronavirusa ez diren gaixotasunetarako ospitalaratzeko gaitasuna berreskuratzen ari da, jada 577 ohel libre baituzte eta froga osagarrien eta eguneko ospitalen eskaintza ez premiazkoa ez lehentasunezkoa pixkanaka gehitzen joatea aurreikusten da. Azken kasu horietan, osasun krisia izanagatik jarduerarekin aurrera jarraitu bada ere. Laster lehen arreta ere normaltasunera itzuliko da eta jada asteburu honetan ez da ezohiko jarduerarik egingo Iruñerriko osasun zentroetan. Birusa ez transmititze aldera prebentziorako neurrien programa bat diseinatu da, gaixoen eta profesionalen segurtasuna bermatzeko osasun jardueran zehar. Koronavirusa dela eta ezarritako ezohiko neurria jaisten hasteko bideari ekiteko une hau hautatzerakoan eragina izan du kurba epidemiologikoaren beheranzko joera egonkortu dela baieztatzeak, edota koronavirusa ez den patologien azalaratzea detektatzeak larrialdi zerbitzuetan. Ondorioz, eskariaren aldaketa horri erantzun emateko neurriak hartzea gomendatzen da. Edonola ere pandemiaren bilakaera behatzen eta monitorizatzean joango da joera aldatua arreta eskaintzeko modu murriztaileagoetara itzultzea beharrezkoa gertatuta ere. Plangintza honetan espezialitate bakoitzeko talde medikoen parte hartzea eta adostasuna izaten ahaleginduko gara. Lehen arretarekin ere koordinatuta horrela behar duten gaixoen jarraipena elkarrekin egiteko edota arlo bateko eta besteko profesionalen arteko konsulta ez presentzialaren eredua indartzeko. Asteazkenean aurrez aurreko jarduera berreskuratu da Bianako Printzia Konsulta Zentroan, eraikinak ohiko erabilera duela gutxi berreskuratu ondoren koronavirus gaixoak artatzeko erabilia izan eta gero. Dena den gogoratu behar da aurrez aurreko jarduera atzera ezinarekin aurrera jarraitu dutela pasaden asteetan, Nafarroko ospitalguneko beste espazio batzuetan, Olibeto Kondea, San Martin edo Ubarmin zentroa barne.
Jarduerari berriro heldu zaio 21 espezialitatetan eta hoiei gainerakoak gehitzen joango zaizkie pixkanaka, kasu batzutan jarduera kirurgikoaren normalkuntzera egokituta. Fase honi hasiera emateko zerbitzuek lehentasunezkotzat jotako gaixoak artatuko dira, arreta presentzialaren onura banaka neurtutako balorazioaren arabera. Halere, azken asteotan hartutako esperientziari esker, arreta ez presentziala ere indartzen jarraitu behar dela uste da. Arreta garaian gaixoen naiz profesionalen segurtasuna bermatzeko helburuarekin, Nafarroko ospitalguneak gaixotasunen transmisioa prebenitzeko neurri ezberdinak onartu ditu. Lehenik eta behin, zentroko espazioak konfiguratziaz gain, hitzorduak emateko ordutegiak banatu egin dira, eremu komunetan pertsonak batera ahalik eta gutxien egoteko. Halaber, kontrol puntu bat jarri da zentrorako sarreretan eta bertan maskara emango zaie gaixoei edota haien laguntzailei baldin eta ez badute. Puntu horretan bertan erabiltzaileek eskua garbitu beharko dituzte nahita ez soluzio hidroalkoholikoarekin. Gainera, gel hidroalkoholikoa emateko tresnak egongo dira itxarongeletan. Leku horietan, profesional bat egongo da erabiltzaileek distantzia sozial egokia dutela ikusteko eta igogailuak edo eskalerak erabili ondoren eta beharrezkoa izan daiteken egoeretan eskua garbitzeko adieraziko die. Era berean, itxaro eremuetako hainbat eserleku ezin direra erabili adierazi da. Beharrezko segurtasun distantziari eutsi ahal izateko eta behe-solairuko eserlekuak ere erabiltzeak elkarren aurrean ez jartzeko moduan kokatu dira. Konsulten zentrotik irtean ere eskuak derrigorrez garbitu beharko dira. Profesionalen babesari dagokionean konsulta bakoitzan gel hidroalkoholiko egongo da eurek eskuak maiz garbitu ahal izateko eta baita gaixoek eta haien laguntzailek ere konsultara sartzeko unean eta egoerak horrela aholkatzen duen guztietan. Apirilaren 21 asteartetik aurrera abian da programaturiko jarduera kirurgikoa ebakuntza atzeratzeak pronostikoa okerrera eramango luken gaixoen kasuan. Halaber, patologia atzeratzeko modukoa duten gaixoen kasuan ere lanean hasi dira egungo egoeran arrisku gutxiko gaixotzat hartzeagatik. Eskubide sozialetako departamentoak 7,85 milioi euroko laguntzak deitu ditu kolektibo haulei zuzendutako enplegu ekintzetarako, gizartaratzea sustatzeko eta etxe bizitza eskuratzeko, koronavirusaren krisiak eragindako ondorioi aurre egin dezaten. Eskubide sozialetako kontseilaria Carmen Maeztu eta Gizababes eta Kooperazio Garapeneko zuzendari Andres Carbonerok eman dituzte xehetasunak prentsaurrekoan. Kolektibo haulenei bideratutako bi deialdi dira, enplegura eta lan gizartaratzeko ekintzetara bideratuak. Horretarako 6.649.896 euro bideratuko dira. Bata irabazi asmorik gabeko elkartei bideratuta dago eta bertzea tokiko erakundei. Azken urteetan nabarmen igo da kopuru hau, 2015an baino 3,73 milioi eurora gaur egunean. Bertze bi deialdien helburuak dira giza promozioa eta kolektibo haulenak etxe bizitzak eskuratzera bideratuak. Honetan, 1.089.995 euroko gastoa eginen da eta azkenik pilatuta bizi diren familiei alokairuak ordaintzera bideratuko dira. Gizarte desoreka baztertzea eta pobreziari aurre egitea ditu helburu bereziki diru laguntza hauek eta horrela adierazi du Maeztu kontseilariak. Horregatik, lehenetsi du Nafarroko gobernuak aipatutako deialdi hauek. Nafarroko 62 herritako 231 saltokik zure dendak hurbilago programan eman dute izena, urrutiko salmentarako duten harremanetarako modua eta kasu gehienetan etxez etxeko banaketa zerbitzu eskaintzeko. Navarra.esen zerrendan batean agertzen diren eta ekimenean parte hartzen duten establezimendu guztiek espazio fisikoa dute, elikadura eta funtsezko produktuen dendek lokalean hartatzen dute jendea. Beste batzuk aldiz pandemia dela eta itxita daude. Dinamizatzeko programan izena ematerakoan saltokiek ondorengo informazioa zehazten dute. Herria, merkataritza adarra, telefono eta posta elektronikoa. Saltzeko formula, hau da aurrez aurre, telefonoa, posta elektroniko edo WhatsAppa. Edota banaketa nola egiten duten.
Etxera, saltoki gehienek eskaintzen dute zerbitzua. Udalerrian, 10-20 kilometroko radioan edota Nafarro osoan, saltokien 28%ak eskaintzen du hau. Gehienek elikadura eta garbitasuneko produktuak eskaintzen dituzte 121, baina badira baitere teknologia eta telekomunikazioetako ekipoak merkaturatzen aritzen direnak 12. Hain beharrezkoak konfinamendua saihesteko. Optikak eta entzumenaren dendak 7, farmaziak 7 eta arropa, osagarriak eta oinetakoak saltzen dituztenak 5. Kirol produktuak gourmet edo bitxiak eta erlojoa barne. Herrien arabera, Iruñan 82 saltokik egin dute bat programarekin. Lizarrakoak 18 Elizondon eta Alsasun 9, Zizur nagusian 8 eta Tafallan eta Zangozan 7. Turismo, merkataritza eta konsumoko zuzendaritza nagusiak sustatu du programa eta astero eguneratzen du web orrialdean zerrenda bat egin nahi duten establezimenduak inprimaki bat bete behar dute. Jarduera uzteagatik ertea izapidetu edo autonomo gisa laguntza eskatu duten saltokiek espedienteak izapidetzen dituzten erakundekin konsultatu beharko dituzte haien lan egoerak online salmenta eskaintzarekin bateragarriak diren egiaztatzeko. Konsultak egin daitezke lan zerbitzuaren posta elektronikoan, ertearen kasuan servicio.trabajoabilduanavarra.es eta profesional autonomoen kasuan ondorengo postan gizarte segurantzaren konsulten postontzian. Nafarroko gobernuaren helburua da ekimen honek bitartez premia ezberdinak asetzea, alde batetik gaixorik edo 40 aldian egoteagatik edo arriskurik ez hartzeagatik erostera joan ezin diren herritarren premiak betetzea, eta bestetik digitalizazioa indartzea tokiko merkataritzako saltzeko eta hurbileko kanal moduan, lehiakortasuna hobetuz, merkatua aldakor eta lehiakorrean. 14 urtera arteko haur eta gazteak igandetik aintzinera kalera ateratzeko baimena edukiko dute, ordubetez goizeko 9 gaueko 9 tartean. Baimendu dute ateratzea eta heldu batek lagunduta aterala izanen dira bakarrik. Baimendutako irteraz gozatzeko jostailuak eramatea eta jarduera fisikoa egitea baimendu dute, dena den ezin izanen dira parketara hurbildu. Baimena ematearekin batera, jende gehien ibiltzen den orduak eta tarte jendetsuenak saihesteko eskaera ere egin du Espainiako lehendakariorde den Pablo Iglesiasek. Heldu batek gehienez ere berarekin bizi diren 3 ume eraman ahal izanen ditu eta neurri guztiak kontrolatu beharko ditu. PETA animalien aldeko plataformak gutun bat bidali dio Iruñako alkateari. Hiriari 1.400.000 eskainiz entzierro krudelekin eta ondorengo zezenketekin behin betiko bukatzeko konpromiso hartzen badu. Zezenketa industria finantzarazo larrietan dago eta gero eta hedatuago dago animaliak entretenimendurako ustiatzearen aurkako jarrera. Baina espero dut ados egotea Iruñak ikuskizun krudel eta arkaiko honi amaiera emateko garaia dela, dio Ingrid Neuwirth, PETA erakundearen sortzaileak eskutitz batean. Nebrikek bere proposamena onartzea espero duela esan dio alkateari izan ere, elkarrekin 2021erako San Fermin jaialdia planifikatzen has gaitezke eta denek baita animaliek eta babeslek ere txalo egingo dute.